Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, barkatu gure mugimenduek zorabiatzen bazaituzete, baina gaur gure maila hankamotz daukagu. Gaurkoan Inigo eta Biok arituko gara, buruz burukoan. Amaia Montero eta Mikel Erentxun, Eñaute Lorrieta eta Idoia, Izaro eta Mikel Urdangarin, Lourdes Iriondo eta Xabier Lete. Nori izango gara gu, Amaia? Barkatu, baina aipatu dituzun horiek guztiak talde lan ederra osatzen dute. Eta gaurko hau norgehiagoka da. Irabazteko prest, etorri naiz. Irabazi dugu, odolez tamalkoz irabazi dugu. Irabazi. Aldo, miseriani eskua luzatzen da zu beti borrokarako prest. Noski, gainera entrenatzen aitu naiz asteburuan. Gauerdian hasi da egunean behineko 9. denboraldia eta prest egon behar nuen. Urtarrilaren 31 eta 10 astez egunero jokatu ahalko dugu. Gainera, 3 urte beteko ditu egunean behin jokoak denboraldi honetan eta gauzatxoak prestatu dituzte ospatzeko. Az dadila bigarren kafeko galdera erantzunen lehiaketa. Trivial ospetsuak bezala, 5 atal izango ditu gure lehiaketak. Historia, geografia, artea, entretenimendua eta kirolak. Eta areazko erlojua martxan da. Beraz, lehenengo galdera botako dizut. Bueno, urduri nago ez pentsa, Hobeto niretzat. A ber, ba. Historia. Bigarren mundu gerrarekin lotura duen zein gertakari ospetsu gertatu zen gaurko egunez 1943an? Alemania nazia Sovietar Errepublika Sozialisten Batasunaren aurrean errenditu zen, Stalingradeko guduan izandako porrotaren ondorioz. Tira, gehiago esango dizut, guduan 1942ko abuztuaren 21 hasi zen, eta 1943ko otsaiaren 2 amaitu negua dagoeneko barnean zutela. Emaitza porrot handi izan zen Alemaniarentzat, gudu hark buelta eman zion gerraren joerari, ordu arte ardatzaren alde joan zen gerra geroztik aliatuen alde. Ara. Orain zuri dagokizu galdetzea, historia berriro ez da? Bai, zer gertatu zen Bartzelonan 1984ko gaurko egunean, urtarriaren 31an? Gauza asko, 24 ordutan asko egin daiteke. Ez dakit, esan. Hemen jartzen duenaren arabera, gaurko egunez, Bartzelonan Eliseu antzokian izandako sute batek erabat kiskali zuen eraikina. Sua kontrola ezina zen, suhiltzaileak iritsi zirenerako. Berandu xamar behar bada, zeren antza denez langileak sua itzaltzen saiatu ziren eskura zituzten baliabideekin. Berehala itzaltze zerbitzuetara deitu beharrean. Venga, puxtarri hau zuretzat. Baina behintzat informazioa basatzen lagunduko dizut. Suteak tristura handia eragizuen Kataluniako gizartean eta oroar operaren munduan. Erakundeen laguntzari, enpresen babesari eta doaitza partikularrei esker denbora errekorrean berreraiki zuten eta 1989an berriro ireki ahal izan zituen ateak. D'elegància i d'educació, el Liceu no s'altera per cap qüestió. Han passat ja molts anys i molts més que passaran, ni les bombes no ho van canviar. I és que veuràs el cel... Venga, hurrengoa, geografia. Zu beti zabiltz bidaiatzen, asmatzen duzun. Zein herrialde independizatu zen Australiatik gaurko egunez? Iepa... Banuatu izan daiteke? Ez, Nauru. 1978ko urtarrilaren 31an lortu zuen independentzia. Bere burua errepublika aldarrikatu zuen eta gainera Nauruk Australia auzitara eraman zuen nazioarteko justizia gortean, fosfatoa ustiatzeagatik.
Momentuz berdinketa ez dago gaizki hemendoa zurea. Zein herrialdetan egin zituzten hauteskundeak atzo? Hau, badakit. Portugalen. Antonio Costa Portugalgo lehen ministroa buru duen alderdi sozialistak irabazi ditu hauteskunde legegileak. Oraindik atzarriko botoak zenbatzeke daude, baina jada 117 eserleku bereganatuta ditu. Beraz, gehiengo absolutuarekin lortu du alderdi sozialdemokratari aurre hartzea. Ba horixe, gurean berdinketa. Zer dator orain? Artea. Ba bai, a ber, nongoa zen Alicia Iturrioz margolaria? Gipuzkoarra, zehazki Eibartarra, gaurko egunez jaio eta 2021ko iraiaren 9 zendu zen. Orain zuretzat, zein arte disiplinak osatzen zituzten arteen olimpiar jokoak? Hau badakit, txoritxo batek esan didalako. 5 ziren arkitektura, literatura, musika, pintura eta eskultura. Gainera, honi buruzko reportajetxoa prestatu dugu eta gaurko saioan entzuteko aukera izango duzue. Ba, olimpiar jokoak aipatu dituzunez, goazen kirolaren kategoriara. Nor aritu da asteburu honetan munduko kopa batean lehiatzen Italian? Hau horrexa da. Lukas Egibar, 5. postua lortu du. Donostiarrak akatxea egin zuen irten eta segituan final erdietan, baina bere maila honena eman du jokoen atarian. Eta hurrengo hau ere zuretzat erraza izango da. Beste ze euskal kirolari joango dira neguko olimpiar jokoetara? Ba, pentsa, Lukasentzat 2. jokoak izango dira, aipatu bezala, baina badira estreineko zariko direnak. Bat oso egoera berezian, iraupen eskian Manes Salsamendi, edo Manes Salsamendi Silva esan behar dugu. Brasilgo selekzioarekin arituko da, beran jaiozelako, ama Brasildarra du, aita berriz euskalduna, Isaban ezitako eskiatzailea da, eta bertakoa, naparra, baina, bueno, Brasilen jaiozenez, hango selekzioarekin ariko da. Eta beste nafarra ere estreineko zariko dena Aresoarra, Adur Etxezarreta eski alpinoan, esan da bezala ere lehenengo aldiz, 3. ariko dena, Imanol Rojo eta dagoeneko, bueno, Piontxango jokoetan egindakoa hobetu nahi duela, kontatu zuen duela gutxi Bastimeko erreportei sorta horietan. Bueno, pentsatzen denen 3. jokotara joanango naizela, eta ideia pixkatoi da ez, joko olimpikoi begira, borroka berdina mantentzea. Ez nahi diritsi Piontxanen bezala, asko espero nuen, eta gero pixkatxaskoa izan zen. Horretik nahi dartu munduko kopa bat izango baliz bezala, eta noaino iristeko aukerak haun. Eta amaitzeko entretenimendua. Sexuak eta pistolak nahasi zituen zein musikari jaiotzen gaurko egunez? Johnny Rotten ingeles punk musikaria, Sex Pistol taldeko abeslaria. Jobs, buddy. Anarchy for the UK is coming sometime. Maybe I give her on time. Stop a traffic line. Your future dream. Eta zuretzako galdera, zein telesaila aipatuko ditu gaur Idoia Davila uzkodunek? Jo, ez dakit, hori puri-purian tartean deskubrituko dugu. Eta gainera Crash kolektiboko Nerea Telleria Garziarekin hitz egingo dugu animaliak ikuskizunaren eta sorkuntzaren inguruan. Amaitu dugu, nik uste irabazi dudala, ez da? Bai, baina nola zen abesti hura, irabazlek kontatzen dute historia eta galtzaileek kantatu egiten dugu. Ai... Zu lehiakide fina, hasi egingo gara orduan? Guazen, 3. hanka jarri diezaiogun maiari. Urtarriak azkena du gaur 31. eta asteleena da, astelen oso astelena. Baina hemen txepres gara zuekin gozatzeko hurrengo 2 orduetan ongietorri guztioi, 2. kafera. Zuekin jaun Andreok hementxe barkuek bombardaketetan ondoratzen diren bezalaxe, barkuak ondoratzen diren bezalaxe, joan da ondoratzen 2. kafearen lantaldea, baina Amaia eta biok hemen jarraitzen dugu, tinko, zutik, bizirik, Ala modun. Aldan bezalaxe, Amaia Arresendegiluz, arratsaldeon. Kaixo, kaixo.
Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafean biak bakarrik gara, etxeratuta dauzkagu bat baino gehiago ere, baina lasai, aterako dugu ontzi hau aurrera behar bezala. Bigarren kafeak gaur 327 ditu esan da bezala, arratsaldeak 4:10 oraintxe zuzenean naiz irratiaren sintonian gara, urtarrila zanpatu dugu, 31 dugulako eta bihar, bueno, beste kontu batutan ariko garelako. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Diogo Jurike, bizirik gaude, Goiuri gauza bat esango dizute, bideo dei ezari zaren hortan. Gu jarraitzea, bigarren kafea, YouTubetik, oso boomerra da, Bai edo ez Amaia? Pixa bat. Horrela xabiatuko dugu gaurko saioa terra kantuarekin, Tantxugeirasen kantu honekin, Espainiak eta bere Eurovision giroak daraman festari buruz ez du gauza gehiagirik kontatuko, baina kantua entzun nahi genuen pixkat eta gozatu ere bai. Ze marka da, Espainiar estatuak bazuen kantu feminista bat Eurovisiora emateko aukera, bazuen hizkuntzan minorizatu eta espainolak zapaldutako batean egindako kantu bat eramateko aukera, bazirudien modernizatu bartzuela eta demokratizatu bartzuela dena, eta bapatean zera gertu da, esentzia. Espainiar estatuaren esentzia. Eta txikituntun katafuntzuntzun, hau da, marka. Esan dut ezken nola zer esan behar, baina eske, oso aurrikusteko moduko zan prebisilea zan, baina ez da egitze. Ez genuen espero. Nahi genuen sinistu. Bai. Eta... Baina txapu. Bueno, gu... Txapu-pun-txun, patxatxutxun-pan. Gu tanxungeirasekin geldituko geha eta listo. Edo titiak de la kroa modura. Bueno, hor ere badago saltxa, Bai. Baina, bueno... Beste momentu baterako terfote den eta ez den, eta badago saltxa. Baina tira, guk maite ez ditugun gauzak esan beharrean, maite ditugunak esan behar ditugu, edo batzuk behintzat zenik badut maite dut ez bat, orain aipatu duan hau ez dena. Baina, Idoia da bilauzkudun, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zemu zaude? Ondo, guztua etxene. Bai, guztua etxene. Ia esan, ostras, Idoiaren... logela oso txukunda, oso guapo da, ez da, logela da Idoia. Bai, baino desastrea kamaratik kanpo dago. Bueno, ondo dago, kamarak hori dauka, ez? Fokoa jartzen dula toki batean, eta Idoiak hori ondo zaindu du. Gauzat esango dizut, Arkakutxo eta konpainak ikusten dutenean hau, esango te Idoia, Twitch zuzenekoak egiten, ja. Bai, setup nahiko... Bai, oso setup guapoa. Bai. Ama. Bueno, Idoia, zein da zure maite duta? Nire maite duta da, nire etxeko obra hasi dutela ia. Txantxikulandian. Eta maite dute ez da, dena botako dutela, bihar bukatuko dute dena botatzen, eta zet ikusiko dena eraitsita. Claro. Ze hasiko diaia berriz pareta berrekitean, eta zet ikusiko. Dena botata. Zeria da. Bueno, argaziatzuk ateratzeko norbaitek, ez? Eskatuko jot norbaitik. Eta Maia, zure maite duta zein da? Nire maite duta da oso polita. Izan Inurriko Julene, etorri zan duela aste batzuk gurera. Eta kontatu zigun, gauzatxoak zetozela, eta etorri ziren, eta atzo dokan egin zuten... Aipatu zigun orduan ere ez, dokan... Bai, hori da. Aurrikusia bazegoela saioa. Hori da, egin zuten azkenean, bertso saio musikatua, minbiziaren inguruan, tabuen inguruan, eta hoiek plazaratzearen inguruan. Eta bertan egon ginen, lagun batekin,
eta izan zen bertso saio polita, berezia, indartsua, bertsolariek ere nabaritu zuten, egon ziren baita egutegian erakutsi zegun egutegi bat, atera dutela aurten, iratxek ateratako argazkiekin, egutegian atera ziren emakumeak egon ziren bertan, batzutan gai jartzaile, beste batzutan anekdotak kontatzen, eta bukatu zuten... daukagula egutegia, esan dezuten, beste bat izango. Ez, hori. Emakume hauek, streaming bidez ikusten ari zaretenak, emakume hauek egon ziren bertan, edo batzuk, eta bukaeran egin ziguten ez dakit nola esan, sorpresatxo bat edo, eta jarri zuten, de hecho, aipatu dugun bestea bestia, Rigoberta Bandiniren ai mama. Eta bueno, eman ziguten anginen guztiei kriston energia atxutea, beraien energia guztia transmititu ziguten, ikasi genuen batera negar egiten eta farrez lertzen, ez dakit izan zen, hain berezia, hain polita, benetan ateraginera denak liluratuta eta beste energia oso desberdinarekin. Beraz, maite dut, izan inorri, maite dut atzoko bertso saioa, atzoko bertsolariak, atzoko musikariak, atzoko publikoa, atzoko jartzaileak, eta eman ziguten energia. Beraz, maite dut, atzo gertatu zen guzti hori, tokan. Egutegi erakutsi dizuegu eta hitz egin dizuegu izan Inurriri buruz, baina zuek gehiago jakin nahi baduzue, eurekin bat egin nahi baduzue, zerbait erosi nahi baduzue, edozein dela ere zuen asmoa, izaninurri.com webgunean eta baita izan Inurri zenarekin saretan, Instagramen eta bestela, topa ditzakezue euren produktu pila. Begira, nik erosi nuen atzo? Poltxau, streaming bidez ikusten nahi zaretenak, ikusiko dezute horintxe bertan. Poltsa oso politia, minbiziari besarkada, eta bertan 6 emakume besarkatuta agertzen dira. Ilustrazioa zeinena den badakizu, Maia? Ez, egia esan, eta beresi art. Uxue berizi harturen, ez? Izango da. Berak egin du gainera maketazioa zeran, egutegian, iratxe etxeandiaren argazkiekin, uxue berezi hartu alonbideren maketazioa, eta bera da. Berea da, eta, dituzte zapi koloretsuak, egon ginen horren inguruan hitz egiten, eta, dituzte ere, tote bajauetakoak, dituzte noski egutegiak, baita kamisetak, denetarik daukate, beraz, lagundu pixka bat. Hori da, sartu eta gozatu bertan. Ze gozatzeko moduko produktu eta harima duten produktu eta gauzak badauzkate, beraz, jarri zuek ere zuen aletxoa, nere maite dut eza laburra da, eta hau ere neurri batean badago Espainiar estatuarekin lotuta, izu, Rafa Nadalek irabazi duela 21. Gran Slama, eta berriz ere, eta askotan gertatu den akats sistemiko bat, gertatu da orain ere, ze inork inoiz lortu ez duena lortu duela esan dute, 21. Gran Slama irabazi duelako Rafa Nadalek, ahaztuta eta alde batera utzita Margaret Courteko 24 dituela, Serena Williamseko 23 dituela, Steffi Grafeko 22 irabazi zituela, eta emakume direlako existituk espalira bezala, Rafa Nadalek lortu du balentrik ikaragarria eta Inoiz inork lortu ez zuena. Eta balitz lehenengo aldiz gertatzen dela, eta matizazio bat, ez gizon batek inoiz, baina egia da inork inoiz lortu ez duen horren atzean badagoela, invisibilizazio bat, badagoela aintzat ez hartze bat, eta oso itxusia dela. Baina batez ere dagoela arazo bat, dela akatsak behin eta berriz errepikatzeko, ez? Eta uste dut hori konpontzeko inengo intentziorik ez dagoela, eta hori da larriena, beraz. Nere maite dut eza. Espainiako eta akaso Euskal Herriko edabideren batek ere egingo zuen seguro. Horrelakorik eta fiskate kontuak ibardela horrelako gauzekin.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Nik enuen, hau nahi, Ez, hau nahi nuen. Bai. Hau bai. Badakizu zein den hau? Iñaki Dieguez. Bai. Iñaki Dieguez akordoilari irundarra da. Hau, birak turrekin bakarkakoan, bakarkakoan, kriston musikari pila eta munduko hainbat musikarirekin egindako diskotzarreko impostera kantua da. Orentzulek akaso ezagutuko dute askotan jartzen duelako. Kontua da, otsailaren 11ean kontzertu ikaragarria dugula. Iñaki Dieguez akustik trioren eskutik Dieguezekin batera izango dira beste ibilbide ikaragarria duten bi musikari. Batetik Angel Unzu gitarrarekin eta buzukiarekin, eta bestetik Iker Telleria perkusioarekin. Asteazkenean hemen izango dira elkarrizketa akustikoan, hirukoan, eta dagoeneko raiderra pasa digute, eta Iker badator perkusio set guztiarekin, Angel gitarrarekin, ez da egit buzuki ere karriko duen, eta hor mandolina ikusten duenean segurazki hartu nahiko du. Nola sartuko zate hemen. Errex, eta Iñaki noski akordiarekin, maixua baita. Bueno, folka, frantziar musika, tangoak, improvisazioa, jasa bezalako estiloek ondo uztartzen dituen musikaria, eta batez ere, dantzak ere izango dulekua, otsailaren 11ako kontzertu zoragarri honetan, oinkari dantzataleko kidek ere parte hartuko dutelako. Eta guk amaia oparitxoak egiteko gogoa daukagu? Bai, guk baditugu bizarrera. Bizarrera bikoitz. Bikoitz, barkatu egia da. Bizarrera bikoitz, guztira 4 zozketatzeko. Eta gure entzuletako norbaitek, suposatzen dut, nahiko ditula, beraz, venga, emango izkizugu, bizarrera bikoitz. Baina, prestatu dugu zozketatxo bat. Beraz, gure Instagramean jarri dugun storiesean, dago galderatxo bat. Galdera hori erantzun, eta historia bera ere erantzun behar duzue. Sarrerak hitza jarrita, guk argiago izateko zeinek hartu duen parte eta ez. Hori da, inbarrezue erantzun eta ondoren mezutxoa bidali historian bertan dagoen zeldatxoan sarrerak jarrita, jarrita. Dagoeneko, desentek idatzi duzue, sarrerak nahi dituzuelako, hoietatik batzuk asmatu ere egin duzue, baina beste batzuk ez, eta pista eman dugu guk, nik aipatu denean ze musikari diren, dagoeneko lagundu dizuete. Histori hori argitzen, eta historiak honexe galdetzen du. Iñaki Dieguez akustik trio, ze instrumentuko osatzen duten. Trompeta, akordoia eta perkusioa, akordoia, gitarra eta perkusioa, edota pianoa, akordoia eta gitarra. Noski, akordoia beti dago, 3 aukeretan, Iñaki Dieguez trio proiektuan akordoiak, bai ala bai egon behar duelako, baina ze musikarik lagunduko duten, hori da asmatu behar duzuena. Eta guk, okerrezpa naiz, ze Goiuri jarri zuen martxan lehiaketa, eta bera dakizki lege guztiak, bederatzirako, otsailaren bederatzirako esango dugu, nor diren bi garaileak eta sarrerak lortzeko aukera izango duzue. Eta kontzertua, hasi gara hemen bota eta bota, esango nuke Donostian, esango dut bai, Imanol Arzabal kulturetxean dela. Izan daiteke, horrentxe esango dizut. Ze pasatzen zegu? Bai, Imanol Arzabal kulturetxean, otsailaren 11an izango da kontzertu hori. Barkatuko diguzu, baina ni kanpoan egon naiz astezkenaz geroztik, Amaiaren menez zegoen, Goiuri jarri zuen hau martxan, Julen Goikoetxea eta Oiana Maritoren arekin, eta gaur Goiuri ez dago, beste bat tapun egin duena. Bai. Erantzun zuen Instagram kontutik gure galderan, gure story hori, eta sarrera nahi bai duzen oski, jarri sarrera edo sarrerak ondoren, mezutxo batean, eta guk bederatzirako jakin araziko dizuegu zein den, bi sarrera hoien zein diren, zein zareten, gareiak.
Eta hori kontatuta Idoia Dabil Ozkodun prest dugu gurekin, puripurian tartean murgiltzeko, ze badakartza, edozein entzako aproposak direnak, baina adibidez, Goiuri ez izarandia, pentsatzen dugu entzuten ari zarela, egun hauek igarotzeko etxean ere beten lana egingo duten, eta zuen denbora goxatuko duten, eta noski, da emozionatu, edo beldurtu, edo gozarazi, edo barra eginaraziko dizkizueten proposamentxo batzuk, badauzkagu Idoia Dabilaren eskutik, eta telesai dagokionez, Idoia, lehenengoa bintzat, dagoeneko gozatzeko modukoa da, Urtarrilaren 28an estreinatu zuen Netflixek. Bai, hoi da, gaur ekarri duten guztik, ja estreinatuta daude. Horietako bat da Feria, la luz más oscura, Netflixen, ostiraletik ikusgai, esan dezun bezala, eta da naturaz gaindiko thriller bat. 1985 urteko Badajozeko probintziako hegoaldean dagoen herri bat da Feria, eta hor kokatuko gaitu telesaiek. ¿Cuándo fue la última vez que les visteis? Anoche, antes de que nos fuéramos a la fiesta de San Juan. ¿Formaban parte de algún tipo de organización? La Guardia Civil trabaja en la línea de un suicidio colectivo instigado por una secta, el culto de la luz. Entonces, ¿qué eran nuestros padres? Una especie de Hor, justo zati horretan esaten du, San Juan gauaren ostean, polizia Eba eta Sofia aizpenetxean sartuko da, hauen gurasoen bila, badirudilako haiek direla suizidio kolektibo batean desagertutako bakarra. Hau da, 23 hildako aurkitu dituzte, baina behaien gurasoak ez daude hor. Eta beraz pentsatzen dute, beraiek izan diala. Horregatik, bi aizpak tragediaren epizentro bilakatuko dira, eta herri guztiak egotziko die gertatutakoa. Baina beraiek beste guztiek bezala, ez dute ulertzen zer gertatu den. Lo que le hicieron a Sofía forma parte de un rito. ¿Pero cuánto tiempo lleva el culto de la luz en este pueblo? El rey no vendrá. Nadie puede impedirlo ya. Sortzaileak Agustin Martínez eta Carlos Montero dira, eta nahiko duo interesgarria da. Olako historia bat kontatzeko, ze nahiko kombinazio ona da. Martínezek thriller psikologikoetan aritutakoa da, Monte Perdido eta La Caza sortu zituen, berak, eta Montero aldiz nerabentzako telesailen showrunner izan da. Horien artean, fisika o kimika, eta elite, el desorden que dejas ere zuzendu zuen, baina, fisika o kimika eta elite nahikoa adierazgarri dira. Egia da ere, Monterok, hau da, bai diela nerabe zaroaren inguruan sortzen dien telesaiak edo, baina hiruetan, ez dakitez, fisika o kimika ikusi baduzue, da, besterik gabe, gazteria eta nerabe zaroan gertatzen diren hainbat historio. Gero, eliten bai, dagoela, diruaren kontu hori, baina misterioa aia badago, eta el desorden que dejas da iaia thriller hutsa. Bai. Naizetan erabezaroaren inguruan zehatu, beraz, kurioso egiten zait honetan sartu izana. Así que, bai, interesgarria da dugu hau, egia esan. Bide batez gure. Esan idea. Badu progresio hori ez, Monterok fisiko-kimika elit zuk esan dezuna, eta baina guztiz thrillerra dana, nerabek dia protagonista, baina guztiz thrillerra da. Aipatzen nuen, pixkat gurera ekarrita ere, Patricia López Arnaiz, ane pelikularekin Goya sarien interpretazio onenaren saria eskuratu zuen ere, ikusi dugula trailerrean, aktoren artean. Lehenengo pelikula da, Patricia López Arnaiz entzate anetik? Hau telesaia da. Telesaia da egia da, noski, bai. Baina espaldi ez dugu ikusi telebistan, ez da? La Línea Invisiblen... A ber, begiratuko dut. Oi. Jarraitu. 2008 batean egin ditu, Mediterráneo eta La Hija. Mentxedo, begiratzen ari nintzen. 2008 batean. Ez ditut ikusi, egia zan. Bai, hortxe daude. Thrillerra bakarrik ez da, beldurrezko historio bat ere bada. Badolako ordea buruzko sekta bat, infernuko erregea, beste piztia batzuk, eta gero pixkat komponente soziala ere ez,
nola herri guztia bi neskauen kontra gartzen da, behaiek errurik ez daukatenean. Eta, bueno, eta gero, ez daukala erreparoik telesgaiak, gorea, odola eta biluziak erakusteko. Bueno. Eta ez da izango gaur idoiak dakarrenen artean gore xamar dagoen edo jarriko den proposamen bakarra. Baina urrengo, telesaia aurkeztu behar dizuegu, batetik aipatu dugun hau, Feria la luz más oscura, Netflixek urtarriaren 28an estrenatu zuen, peska bat lehen urtarrian 24 ere HBO Maxen The Gilded Age, konta iguzunen inguruan idoia. Bai, The Gilded Age-ek urtarrian 24an ateazun lehenengo atala eta gaur ja ikusgaio marko luke bigarrenak. Telesail hau da Julian Fellowsen telesail berria, Downton Abbey sortzailea. Beraz, period dramatan aditua. Baina, oraingoan Downton Abbey uste dela 1920, eta honek eramango gaitu, hamarkada batzuk lehenagora, 1882ko New Yorkera. Ada is kind but not clever, and Agnes is clever but not kind. Mrs. Van Ryn and her sad sister were spying on me today. I don't know why you bother with them. I don't bother with them. I'm afraid New York can be quite challenging at first. We haven't found Garai honetan, sezesio gerra amaituta dago, eta estatu batuetan hazkunde ekonomiko, demografiko eta industrial handia dago, eta noski soldatak igotzen dira, eta immigrazioa asko hazten da ere. The Gilded Age horregatik izena du, dalako urrezko aroa. Eta New Yorkeko alderdi dirutsu horretan murgilduko da Fellows, baina gai sozialak ez dira alde batera utziko, lantzen baitira klasen arteko desberdintasunak, arrazari dagokion segregazioa eta homosexualitatea hori buruz ere hitz egiten dute telesailean. Let the tournament begin. Why don't we just go outside and roll in the gutter? It will save time. Do you know Newport well, Miss Russell? The mistress is not a player in the great game. That woman is unsuitable as an acquaintance. I'll make them pay one day. How can anyone be so rich? You. Bosgarren abenidak bi bizilagun berri izango ditu telesail honetan. Lehena Marian Boruk da, protagonista. Pensilvaniatik etorritako da aitaren heriotzaren ostean, eta bere bi izeba elitistek netxera joango da. Aitarekin zituzten desadostasunak desagertuta, noski hildelako, euren modura heldua daia, baina, euren modura saiatuko dira txertatzen Marian New Yorkeko gizartean, baina neska gaztea ez dago ados jartzen dizkioten arauekin. Beste protagonistak, bizilagun berriak, pareko espaloiko palaziora aldatu diren Russell familia da. Eta bikote burdinbideko magnatea den senar bat eta bere emaztea. Eta, haien ambizioak bizilagunak desero oso sentieraziko ditu, emakumearen ambizioa izugarria delako. How do you find your aunts? Ada is kind but not clever, and Agnes is clever but not kind. Mrs. Van Ryn and her sad sister were spying on me today. I don't know why you bother. Eta, Marianek simpatia garatuko du emakume honekiko, eta orduan izebaren eta pertsona honen arteko talkan murgilduko da. Eta, genero oso gustoko zuten entzat, igual pixutxoa izan daiteke telesaia, ze atal bakoitzak dauzka 80 minutuko iraupena. Ia film baten... film luze bat. Oida, atal bakoitza film luze bat, ia. Baina, telesaia hauek beti izaten dute euren fanak. Ez, bai. Ikusi dut, haintxea ikusi dugun hori, Christine... nola da? Mamma miako. Nola zan, Christine... Bansky ez da, baina oso antzekoa da. Baranski. Aspaldi nola ikusten Mamma miaz geroztik. Baina, ikuset ilusioa indit, besterik gabe. Aipatu nahi nun.
Hor agertzen da besteak beste Cynthia Nixon, dala Miranda Hobbs Sex and the City, doain dela gutxi jazz leitaten inguruan eta aipatu duguna. Baina berez ez da askotan hainbeste ikusten, ez? Badirudi alako telesail ezagun batekin buma egin eta gero baina antzerki giroan ikaragarrizko lan pila egin du, azken 2-3 hamarkadetan, eta hor aritu da bereziki, naiz eta egin dituen, azken urtean telesailak eta hainbat lan, baina harritu nau hemen topatzeak eta egia esan bai bada beste faceta batean eta beste estilo batean ere bere ikusteko aukera. Hortxe agertuko da. Bai, Broadwayeko aktore batzuk badaude telesaio hontan. Osea, Broadway naritutakoak. Bai. Ondo da, telesailei dagokionez hau, naiz eta oso bestelakoak diren konsumitzeko orduan Feria, La Luz Más Oscura eta The Gilded Age, aipatu du Idoiak, 80 minutuko ataleko osatzen dutela. Eta zenbat izango dira, badakigu? Gutxi gora bera? Bastakit esaten nointxe bertan. Bueno, igual, Goiurin gustoko izango bigarren aukera lehenengo baino. Seguruna. Esango nuke. Eta, dagoeneko badauzkagu beste proposamen batzuk filmei dagokienez, eta hemen ere dagoeneko estrenatutako lanak, Idoiak esan duen bezala, gaur aurkeztuko ditugun guztiak dagoeneko ikusgai dira. Lehena Belfast, Idoia, ostiralaz geroziko kerzpa naiz, aretoetan dagoen Kenneth Branagen lana. Bai, zitut ekarri etxetik ikusi daitezken filmak, justo aste hauetan estreno izugarriak jartzen ari dira aretoetan, eta horietako bat hau da, Kenneth Branagen. Eta hori ere Idoia barkatu ondo dago, ez? Guk proposatzen dizkigu jendeari etxetik ikusteko moduko gauzak, eta gauza osonak daude plataformetan estrenatzen direnak, baina betikotasunera eta antzokietara edo zinemetara joatea ere gomendatzen dizuegu beti, beraz, gaurko proposamenak denak aretuetarako eta horrek ere poza ematen digu ezpentsa bai. Bai, eta hauek pixkat iraungo dute, indikan karteleran, etxen gauden ontzat. Ez zaila asko kejatu Idoia, zuri ja ordu gutxi geratzen zaizkizula askatasunerako. Kenneth Branagh aktore eta zuzendari irlandarraren film hau, Torontoko jaialdian film onenaren saria eskuratu zuen, eta Aurrezko Globoetan gidoi onenaren saria. Eta, autobiografia bat da. Kenneth Branagh Belfasten jaio zen, eta 9 urterekin familia osoarekin Ingalaterrara joan zen, eta geroztik bizi da. Eta, hori kontatzen du film honetan. Konfliktoa hasi zen, eta beldurrez bere familiak alde egin zuen. Bere haurtzaroa kontatuen duen lehenengo zuzendaria ez da. Federico Fellini dugu norberaren haurtzaroren kontakizunaren erreferentetzat, Amarkorrekin, 1933an zuzendua. Eta, adibide gertukoena 2018ko Roma daukago, Alfonso Cuaronena, eta duela gutxi Paolo Sorrentinok ere esploratu zuen bere haurtzaroa Estata la mano di Dio filmean. Eta, Bai, ez idoi galetu nizun, Estata la mano di Dio edo Jainkoaren eskua edo la mano de Dios delako hau. Aretoetara iritsi da dagoeneko edo plataformetan dago? Plataformetan badago. Eta estrenatu zen ikuste. Esango nuke estrenatu zela aretoetan, ez? Bai, baliteke bai. Bai, seguro. Bai, galdera inozua zen. We're looking to cleanse the community a wee bit. You wouldn't want to be the odd man out in the street. Touch my family and I'll kill you. Behin ibilbide bat lortu dutela, zuzendari askok egiten dute hau, ikusten duzuenez, behin haurtzaroa kontatu eta pixka bat behin inspirazioa nondik datorren, eta pelikula honetan ere agertzen da Kenneth Branaghen zinemarekiko afizioa,
ze langileen borroka eta religioen artenko gorrotoan murgilduta dagoela Belfast, berak kontsolamendu aurkitzen du bere aitan amonengan, gustatzen zaion neskarengan eta zinemarengan, trailer honetan ikusi daiteken bezala. Egia esan itxura zoragarria doka pelikula honek, bueno, edo behintzat niretzat, ez, bakoitzak hemen bere gustoak eta Belfast honi behintzat nik bai estetikoki eta bai narratiboki trailerrak kontatzen duenarekin eta ideia kontatu digunarekin oso proposamen ontzat emango nuke. Nik orain arte beti egokitzapenakin izan ditu, batez ere Shakespearekin Shakespearekin obsesioa du, Branagek. Teatroan batez ere aritu da, bere obrak antzezten. Eta hau da, esan dezakegu dela lehenengo historia pertsonala egiten duena. Guazen urrengo proposamenaren bila, aipatu dizuegu, filmen artean Belfast hau, aretoetan ostiraletik dagoena, eta ostiralean bertan, estreinatu zen, hau bai gore xamarra, La Abuela, bai, benetan, hola, beldurtiak, sensibleak bazarete eduki, hola, gogo xamarrei, honek, ematen du beldur puntu bat ez idoia. Bai, esango nuke. Paco Plazak egin du, eta, bueno, Paco Plaza da, maestro bat beldurrezko filmak egiten. Ezagunena, denok ezagutzen dugu, Rek saga da. Izugarrizko goihartzuna izan zuen, eta nazioartean ere ezaguna egintzen pelikula, ez dela gauza erresa beldurrezko filmatekin hori lortzea. Ze orokorrean ez da prestigio asko duen generoa. Pero puede mejorar. No. Le llamaba porque estaba buscando una persona para cuidar de mi abuela y he visto su anuncio en internet. Hay que lavarla, acostarla... Estreinaldia film honena 2 urte zateratu ostean, zinemalditik pasa zen, baita Sitgesetik ere, eta bueno, azkenean iritsi zaigu. Oraingoan Carlos Bermutekin egin du elkarlana, Diamond Flash eta Magical Girl filmen zuzendaria, orain arte Jaume Balaguerorekin elkarlalean aritu den arren, Balaguerorekin Rek egin zuen hain zuzen. Eta bueno, naiz eta Bermutek gidoia egin duen, ideia originala berea da. Kontuz, Ari. ASMR pizka dago. Bai. Wow. Nik esan bardet pelikula honen inguruan kristango badakatela ikusteko. Bai, ikusi nahi du, Azteko, bai, izugarri. Gaina, iruditzen zait, azkenaldian ez, ze azkenaldian oso beldurrezko film edo telesail gutxi ikusi ditut. Baina, bai azkeneko urtetan, 3-4 urtetan, asko kostatu izan zaitela ikustea edo topatzea edukiak benetan beldurra, ez dienak gelditzen sustotan bakarrik. Adibidez, Paranormal Activity oso susto ematekoa da, baina ez dizu beldurra sortzen edo neri ez behintzat. Eta pelikula honek, adibidez, bai ematen ditela sentsazioa, beldurra emango didala, benetako beldurra. Eta nire lehen guzina, jonda, asteburu hontan ikustea hau, aretutara, eta berari, niri bezala asko gustatzen zaio beldurrezko gauzak ikustea, edo irakurtzea, edo dena delakoa, eta esan zian, benetan beldurra pasazula. Beraz, nik erreferentzia horrekin, saiatuko naiz, juten, aste honetan. Beraz, zuri, sustotik arago, gustatzen zaizuna da, beldurrean kateatuta mantentzen zaituen zine hori. Film guztian zehar, benetan tentsioan egotea ez sustoagatik, baizik eta beldurragatik. Nei, trailerrak bakarria, bai. Utzina hola nekatuta, Nahikoa. Bai, ze
ez da gidoiaren zein momentutan pasako den trailerrean kontatzen den egoera idiliko, bueno, egoera gogor, baina bueno, amonaren zaintza, amona berdeskubritu, badirudi protagonistaren eta amonaren artean ere harremana lehenago igual etzela ikaragarria, ez dakit, amona oso autonoma, eta bapatean den aldatzen da, ez? Ez da gizan momentutan hasiko den gatazka, baina pentsatzen dut, goiz xamar, eta horrek minututxo asko uzten ditu, beldurrean, tensioan, giarrak gogortuta, horre zinema aretoan egoteko, Bai. Abuela, mira qué guapa estás. Jakingoz bazenu beldur pelikula bat dela, nik uste dut pelikularen lehenengo zati guztien, txinederak jabituko beldurrezko izango denik ere, baina gero... Zeinek iten du, nork iten du amonaren papera? Badakigu? Eske iruditzen zait, trailerrean ikusten denagatik, wow. Bera Baldez da, ez da? Bai, Bera Baldez da Monaren papera egiten duen aktorea. Ba, iruditzen zait, oso ondo egiten duela. Ikusi, trailerrean ikus daitekenagatik bakarrik, baina... Bueno, saiatuko nahiz joten eta aurrengo astean aldeten eman hemen ere iritzia. Hala ere, honen batean, Bera Baldezen inguruan ere aritu gaitezkez, karagarezko bizitza dauka, konturatu nahi duela gutxi irakurri nola bere artikulo bat, berari buruzko artikulo bat, Chanelentzako desfilatu Brasilen torturatu izan, eta oraintxe bueno, Espainiar zineman ere rekonozimendua, bueno, azken urtetan edo lortu duena, baina badauka horre ibilbide gogor eta majo xamar bat kontatzeko modukoa. Bueno, ez dakit Labularen inguruan zerbait gehiago esan daitekeen Idoia, eta bestela azken proposamenaren bila goaz. Ez da, bueno, beldur geriatrikoa hiltzen dion lehenengo aldia dela Paco Plaza, baina, bueno, nik oaindikan hiltzatuta daukat burun errekeko amona hori pasillo bukaeran. Ez dakizu gatzez duen irudioi. Sartzen dira amona honen etxean, eta hor fondoan ikusten da. Eta irudiri hiltzatuta daukat. Egia da? Bai, esan bakatu. Askotan erabiltzen dira amonak... Hori esango nun, egia da, pertsona helduak, umeak beti dira, bueno, esango nun, mamua, baina, bueno, edozein ente ez natural ikusten duten lehenengoak, animaliak ondoren, eta gero, beldurra emateko garaian, errekurtso oso ohikoa dia Aiton Amonak. Ze goatzen naiz, La Visita pelikulan, ez dakit nola den inglesez, The Visit, supongo izango dela, horre ere, dia Aiton Amonak, gero ere, lehen adibidez, aipatuet Paranormal Activity, ez dakala zer ikusirik, ez dakala niretzako zentzu oso literariorik, edo ez dakit nola esan, eta horre ere, bapaten, imaginatu, agertzen badia, sorginak edo akelarre antzeko bat, asko dia emakume superhelduak. Eta egia da, Aiton Amonek beldurra ematen dutela horrelako filmetan. Así que, hau, La Abuela deituta, Bada, kontu bat ere uste dut Donostiako zinemaldian Bera Baldez egon zenean, asko gaso ezagutuko zutela, baina pelikularen rodajea eten egin zen pandemia itxialdia eta tartean zegoela, eta berez Bera Baldez, plazak deitu zionean, Brasilen bizi zen, ona etorri zen, eta bertara joan beharrean bere representantea Parisen bizi da, Bera Baldezek Parisen urteak egin zituen, Nubel Bajeko giroan eta oso modu askean bizitako emakumea, eta horretik diote, haren inguruan aritzeko asko ematen duela, baina rodajeak gelditu zuten, eta berak esan zion zuzendariari, bizirik mantenduko naiz. Rodajea amai dezagun, orduan 82 urte edo izango zituen, ikarrarezko sasoia duen emakumea da, baina, azkenekin oso ondo zemate luzatu ziteken dena, eta azkenean lortu zuten, baina,
oso emakume interesgarria, berez Brasildarra, naiz eta espainola, frantsesa, hitz egiten dituen da Europan asko ibili den, eta egia da, bai, paperak ikarrezko pisua dukela. Bea berez modeloagoa da, aktriza baino, bueno, aktore lanetan ere egin ditu, hainbat eta hainbat urte, eta hortxe, bueno, haizue, la abuela, ez da egitea, beldurra maten duena, nik ere akasi ikusi nahiko dut, ikusi nahiko dut. Bueno, planteatuko dugu. Azken proposamen badaukagu, zuentzako, zineari dagokionez, eta hau ere, ostiralean estrenatu zen aretoetan, Prisoners of the Ghostland. Eta hemen, Idoiak egin du bere bidetxoa japoniaruntz eta bueno, zine zuzendari eta zinema japoniarraren gana edo. Idoia. Bai, bueno, aurrekoa beldurrezkoa izateatik serie B izan zitekeen, ez denarren, baina hau benetan serie B da. Osa, nahiz eta kriston dirutza jarri duten, baina, bueno, hori estilo hori ez, pixkat irreverentea eta esaten den bezala gaizki esan da. Wow, Nicolas Cage ikusi dugu ja, bapatean. Barkatu bai. Shion Sono da zuzendaria, eta japoniarraren lehenengo ingelesezko filma. Beldurrezko film independenten zalen arten Shion Sono oso ezaguna da. Baina aretoetan ikusteko aukerak ez dira egon orain arte. Normalen zinema jaieletatik bakarrik pasa izan da. Hau adibidez Sitxesen estrenatu zen eta Donostiko beldurrezko astean ere ikusgai egon zen. This is the Ghostland. A land of no escape. Zuzendari hau bilegatu zen kultuzkoa Suicide Clubekin, 2001ko pelikula bada. Eta, bueno, honetan gerra gizon batek, bankuak lapurtzen dituen Nicolas Cage kartzelatik askatuko du, desagertu den bere biloba aurki dezan. Eta jartzen dio traje bat, zeinak eztanda egingo duen 5 egunetan, ez balin badu aurkitzen. Bueno, ez balin bada bilobarekin bueltatzen, edo ez badu aurkitzen, bai lehenko da. Wow. Radioactive. No one escapes the Ghostland. No one! Tan eskaz gain, bere bekatuateatik libre geratzea bilatuko du Cageen pertsonaiak. Hirugarren aldia da ikoizle berdinekin parte hartzen duela Cageek, Mandy eta Color Out of Spaceko sortzaileekin. Eta, bueno, bi pelikula hauek izan zidan pixkat Nicolas Cageen reinbentzioa esan dezagun. Ze orain bedirudi gurauzin horrelako pelikulak egiten dituela. Eta arratsan dago. Osea, Mandy eta Color Out of Space hauek dira pixkat horrelako fantasia psikodeliko Lovecraftiano batzuk oso estrañoak, baina honetan interesgarriak. Mentxe gaurko puri-puri antarteko proposamenak, telesailei dagokienez Feria la luz más oscura eta The Gilded Age, eta pelikulei dagokienez Belfast, La abuela eta Prisoners of the Ghostland. Esan dezakegu 5-tik 3 Idoia badirela ondo pentsatzeko modukoak, ezta? Bai. Nik 4 esango nuke, baina 4 ere bai? The Gilded Age ere badu berea? Bai. Bueno, denboragatik gehien bat. Azkenen telesailo bat ordu bat daugei. Bai, hori da. Beste hirurak, beldurragatik gore puntu badutelako, gore puntu asko ere bai horitako batzuk, The Gilded Age-ek, 80 minutuko atalak dituelako, eta, kaso denen artean, ikusteko errexena, leunena edo Belfast izango da, eta itxura oso nadoka honek ere. Baina egia esan, niri Nicolas Cageen azken hau ere asko gustatu zait, egia esan ez dut gogoratzen Suicide Club ura,
izenak bai ez dut ikusi nuenik. Ez, oidanik ez dut ikusi. Baina, akaso inoiz ez da berandu izango Sion Sono harrapatu eta aretoetara iritsi den aitzaki horrekin, bere lehen ingelesezko film hori konsumitzeko, naiz eta Idoia zuri gehiago gustatuko zaizun Sonok pelikula japonesez egiten dituenean, ez da? Egia esan, ez dut bere lana oso ondo ezagutzen, aukera ona izango da guztio ezagutzeko, ze gurera ez da iritsi orain arte. Bueno, bataio aproposa beraz, Prisoners of Ghostland honek eskeniko diguna. Idoia da Uzkudun, agurtu egingo zaitugu, Twitchen zerbait egin behar baduzu abixatu guzu, gurrengo gara zure streamingak jarraitzeko prest, eta bihar, ez baina asteazkenean uste dut hemen bigarren kaferen laborategian behintzat elkar ikusiko dugula, ez da? Gelditu makinak. Bada erlarazko esamolde bat 13-14 egitea dioena. Parekoa engainatu edo nastea, alegia. Bazen egiten mekanitaren semantika aldorretik datorren espresioa dela? Antza, ez omen dago 13 eta 14 neurreko giltza ingelesik. Bai ordea horretaz ohartzeko bezain pizkorra izan zenik. Gure mai inguruan ez dugu mekanikaririk eta ziria sartu asmoz ibiltzen direnik ere ez dut uste. Kontua da, horri markatzailea tertuliaren 3. eta 4. horrien artean utzi genuela eta horrexeri heltzera gatoz. Makroetxaldeak eta hidroelektriko itzulgarrien bidetik energia izango ditugu mai gainean Maite Aristegi, Jokin Aldazabal eta Aitziber Saroberekin. Dena esatera, saio honen exekuziorako giltza ingelesa ez dugu askorik erabiltzen, baina baditugu bestelako tresnak. Ongi dakizue pilulez ari garela bai. Gaurko atalean buru bakarreko giltza Daniel Sarri Ugarte eta irakurgai gomendioa izango dugu. Adi entzule 14. utzita, hau baita gelditu makinak. Saioaren 15. atala. Jada entzungo dituzue Gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Galdu dugu Idoia dabila, baina lasaie ondo dago bera, akaso Twitchean ikusiko duzu gaur arratsaldean zehar, ze montatu du bere set guztia streaming lanetan aritzeko, eta guk aurrera egingo dugu, baina proposamenak dagoeneko garbi utzi dizkizuegu, ikusi beharrekoak, beldur gehiago ematen dutenak, beldur gutxiago emango dutenak, eta denetarik beraz, zuek aukeratu, euren artean zer den gehien gustoko duzuena, eta esango diguzue, batzutan gehiago asmatuko dugu, eta beste batzutan ez da beste gustatuko ikusten duzuena. Ze den mundu. Eta guk Olimpiar Jokoen inguruan hitz egin behar dizuegu, bai? Bai. Ostiralean hasiko dira 2022ko neguko Olimpiar Jokoak Beijingen. Gure kirolariak prest daude, bertara joateko, izatez batzuk dagoenekoan dira, duela ordu gutxi iritsi da Lukas Egibar, Imanol Rojo ere bertan kokatzen ari da, eta poliki, gure lau ordezkariak bertan izango dira. Egibarren kasuan, asteburua munduko kopan aritu da, arekin egon naiz bertan, Cortina Danpetzon, 5. postua lortu du, final erdikoan ezin final nagusirako txartela eskuratuta, akatxitxe tonto baten jatik, baina garrantzitsuena da, honenen artean izan dela lehian, eta Lukas
Lukas Egibarren eskutan izango dela Euskal domina aukera nagusia Olinpiar Jokoetan, baina eurekin batera, Imanol Rojo, Lukas Egibarrekin batera, Imanol Rojoren kasuan bere 3. parte hartzea izango da, estreineko zariko dira beste bi. Manes Alsamendi, lehen ere ipatu dizuegu sarreran iraupen eskian ariko da, Brasilgo selekzioarekin, bera izabakoa da, bertan bizi eta ezi izan dena, aita euskalduna du, baina ama Brasildarra, Manes Alsamendi Silva, eta bertan jaio zen Brasilen, naiz eta umetatik hemen egon den, eta noski euskalduna den, eta Brasilgo selekzioarekin ariko den, besteak Espainiako selekzioarekin ari diren bezalaxe. Eta Adur Etxezarreta ere ariko da alpino eskian, aresoko, eskiatzaien aparra entzatere, lehenengo Olinpiar Jokoak izango dira. Baina, lasai egon, ez izuto. Ez lasai. Gu ez gara, gaur Jon Garat eta Ane Urkiri kiroretako lankiden lana egitera etorri, beraz, lasai egon. Men sana incorpore sana esaten zuen Decimus Junius Luvenalis Erromako imperioko olerkariak. Horrelako zerbait pentsatzen zuten aintzinako Grezian. Harmonia lortzeko biderik egokiena gorputza eta adimena lantzea zela uste zuten. Eta beraz, artea eta kirola eskutik zijoazen. Horregatik, Pierre de Coubertin baroiak jokoen etorkizunerako bere planak diseinatu zituenean, atleta, artista eta ikusleen artean lotura estua egotean nahi zuen. Horrela, 1904an Le Figaro egunkarian de Coubertinek honako esan zuen. Hurrengo pausoa emateko ordua iritsi da. Olinpiadaren jatorrizko edertasunera itzuli behar dugu. Olinpiaren urrezko aroan, arte ederrak harmoniaz kombinatzen ziren joko olimpikoekin. Hori egi bihurtu behar dugu berriro. De Coubertinen planura 1906ko Kongresu Olimpikoan eztabaidatu zuten. Hala ere, 1908ko Londresko jokoetarako denborarik ez zegoenez, ideia Estokolmon 1912an gauzatu zen. Hasiera batean Suediako arte komunitateak eskatu egin zen, baina azkenean ekitaldi horiek programa olimpikoan sartu zituzten. Beraz, ez bazara oso kirolaria lasai, olimpiar domina bat lor dezakezu. Soilik bi gauza beharko dituzu, talentu artistikoa eta denbora makina bat. Bost disiplina antolatu zituzten, arkitektura, literatura, musika, pintura eta eskultura. Hasiera batean, disiplina horiek orokorrak ziren, baina gero kategoria espezifikoetan banatu ziren, hala nola drama, lirika edo epika literaturan, musika orkestrala edo instrumentala, bakarkako kantua edo koruan, marrazketa, arte grafikoak eta kuadroak, estatuak, erliebeak, dominak, plakak eta medalloiak. Arkitektura bera ere sartu zen programan, hirigintzari eskainitako kategoria batekin. Domina hoiek gainera ezaugarri berezi bat zuten, ez ziren beti sari guztiak banatzen. Epaimaiak utxik utz zitzakeen hoietako batzuk. Adibidez, 1958an ahots musikaren kategorian soilik brontzea banatu zuten. Gabriel Bianchi italiarrari eman zioten, Bianchi gizakoa. Ondo egin duzu, baina zein beste. 1912ko edizioan 33 pertsona lehiatu ziren eta kategoria guztietan banatu zituzten urrezko dominak pentsa, Pierre de Coubertinek berak parte hartu zuen literatura disiplinan izan zen Ode au Sport lanarekin eta ez eta asmatu ze lortu zuen, bai. Urrezko domina noski Olinpiar Joku modernoen sortzaile izanik, tongo ala ez, zuek erabaki. Beste datu bitxi bat dut honen inguruan, 1912ko Olinpiar Jokoetan Walter Winans estatu batuarrak 4 urte lehenago urrezko domina irabazi zuenak tiro kategorian, eskulturan zilarrezko domina lortu zuen, baina ez zen bakarra izan. Alfred Ajos igerilari hungariarrak 2 urte irabazi zituen Atenasen, 1886an, eta urte batzuk eroago, zilarrezko domina bat arkitekturan.
Hanberesko 1920ko Olinpiar Jokoetan arte lehiaketak ez zuen arrakasta handirik izan, baina 1924an Parisen 183 parte hartzaileek aurkeztu zituzten euren lanak, baita 3 artista sobietarrek ere naiz, eta garai hartan Sobietar Batasunak ez zuen Olinpiar Jokoetan parte hartzen. Paris bere epaimai ospetsuagatik nabarmendu zen. Izan ere, literaturako Nobel sari irabazi zuen lehen emakumea, zegoen bertan Selma Lagerlöf suediarra, edota Igor Stravinsky, errusiar konposatzaile ospetsua. Ezakit Stravinsky oso pertsona zorrotza zen ala ez, baina urte hartan musikan ez zuten dominarik banatu. Inbidia okiko zuen. Agian. Selma Lagerlöf jatorragoa zen. Pentsa, urte hartan literaturan 2 zilarrezko domina banatu zituzten. Danimarkako Josef Petersenek Euriale lanarengatik jaso zuen, eta Britainia handiko Margaret Stuartek Sword Songs liburuarekin. Arte lehiaketaren ospea Amsterdamen mantendu egin zen, 1928an, eta 1100 lan baino gehiago erakutsi zituzten udal museoan. Olinpiar Jokoetan parte hartu zutenetako batek, Paul Landowski frantziarrak, urre olimpiko irabazi zuen boxeolari baten eskulturagatik. Landowski gaur egun ezaguna da, Rio de Janeiroko Kristo berroslearen sortzailea izateagatik. Arrazoi ekonomikoengatik eta Los Angelesen kokapenagatik, 1932ko Olinpiar Jokuetako parte hartzea 1928koa baino txikiagoa izan zen. Hala ere, arteak ez zuen arazo hori jasan eta parte hartu zutenen kopurua egonkor mantendu zen. Erakusketak 384.000 bisitari ekarri zituen Los Angelesko Historia, Zientzia eta Arte Museora. Lehiaketa artistikoak Berlin 1936an eta Londres 1948an ere egin zituzten. Hala ere, lehiakide kopuruan nabarmen murriztu zen azken joko horietan. Arte disiplinak Olinpiar Jokoen parte izan ziren 1948 urtera arte. Hala ere, 1949an nazioarteko batzorde olimpikoaren kongresuak ondorioztatu zuen proba hauetan parte hartu zuten gehienak profesionalak zirenez, ez zutela jokoen espiritu amateurra islatzen. Olinpiar dominaren bat irabazi zuten lan asko galdu egin dira. Proiektu arkitektonikoak dira errazen koka daitezkeenak, naiz eta guztiak ez zituzten guztiz eraiki. Hala ere, hoietako batzuk oraindik bisitatu ditzakegu. Esate baterako Amsterdamgo Estadio Olimpikoa, Jan Wills arkitektuak diseinatua, urre olimpikoa lortu zuen, gogoratu 1928an, edota Payne Whitney gimnasioa, Yale Unibertsitatekoa, John Russell Pope arkitektuaren lana, auzilar olimpiko izan zen 1932an, edo Breslaviako Estadio Olimpikoa, Richard Conwars arkitektuak diseinatu zuena, 1932an. Baina goza bat esan behar dizuegu, hau dena iraganean geratu zen Olinpiar Jokoak amaterrak izatea bezalaxe, eta Olinpiar Jokoak profesionalak diren neurrian, zergatik arte profesional edo ez profesionalari, baina arteari berriro bateak irekitzea. Zalantza nagusia maila izango da pentsatzea, nor izango zen gaur egungo epaimai horretan, ez dakit, Selma Lagerlöf edo Igor Stravinsky. Gu ez, seguro. Lagarota di Panemaren giro goxonetan utziko zaituztegu, honek ere badu ukitu olimpikoa, duela oso gutxian jokoak jokatu zituztelako, baina esan da bezala arte asko ere badu Rioko hiriak eta
ondo zartuko zirateken biek. Mirentxin gidarien elkartasun sareak amaitu du bere ibilbidea. 1989ko urrian sortu zuten voluntario batzuk, presoen senide eta lagunen zerbitzura, kartzeletarako bidaia luzeak arintzeko eta errazteko xedez. Ordutik gaur arte, 100 izan dira asteburuz asteburu, furgoneta hartu eta 2 estatuetan barrena kartzelaz kartzela ibili direnak. Miren izeneko emakume bat eta 2 alabak Manu presoarengana eramateko Aitorrek hartutako iniziatibak eman zion, hain ezagun egin zaigun izena. Ez ustean, pertsonen zaintza emakumeen bizkar gainean kokatzen duen sistema patriarkal honetan, eredugarri bilakatu zait Mirentxinen esperientzia. Miren Manurengana eramateko Aitorrek hasitako sostengu ekimena. Zerrendak antolatzen, txandak lotzen, telefonoz hotxe egiten, agendak bateratzen, orduak jakinarazten, eta elkartasunak etenik izan ez dezan, lanean aritu diren beste milaka eta milaka herritar egon dira. Hoiei guztiei, benetan, bihotzez, eskerrik asko. Euskal presoen lagunek ez dugu inoiz ahaztuko. Baina sakabanak eta politikak, istripuak eta hildakoak ere eragin ditu. Euskal presoen 16 senide eta lagun hil dira errepidean. Ostiral gauean lanetik atera aste osoa lanean pasata gero, eta jakitea bidai luze bat daukazula aurretik, baina aldi berean jakitea eramango zaituztela era seguruan laguntasuna izugarriarekin etxekoak balira bezala, hori izugarria da, izugarria izan da. Lehenengo viaje izan zen udan, kriston egualdixez. Binezka gazte Durangokuk. Junginan pikazentea karzela. Bat mediku eta besti neski psikologi. Baixakun gabaz urten gendun. Parranda juteko sasoin eurak geuri laguntzea etorri zin. Oso ona engendun viaji, bai arutz eta onutz. Ondarrun esaten da modun famau. Gero askotan gertatu zitzaigun bazkaltzea jun, gelditu eta gero bazkaltzetik anatea eta bapaten kotxeko kristala, furgonetako kristala puskatuta. Bertan prosozion baten lagunek, justu musika talde bat zeukien, eta abesti bat intzuen dispertsoen aurkakoa, proposatu ziguten Mirentxinen geudenak edo Mirentxin bertan, abestuko gendun eta grabatuko gendun. Gero bere bideoklipen jartzeko. Eta ala xin gendun. Zer ez dute esango guraso adinekoek, haur txikiekin bidaiatu dutenek, karnetik etzeukatenek, eta Mirentxinekin joan alizatea beste norbaiti eskean ibili gabe joateko modua egiten zirenei. Uste dut ekarpen handia egin dutela. Bidai luzeetan laguntzeko beharra amaitu da, bai. Eta zeintzuk dira orain miren guzti hoien beharrak? Komunitatean erantzungo diegu behar hoiei, jarri belarriak eta irudimena martxan. Jarrai dezagun izaten ezberdin, jarrai dezagun izaten herri. Guri emandako laguntza guztiagatik eskerrik asko. Aupa Mirentxin txofarrak eta euskal presoak etxera. Aupa Mirentxin! Onenak zarete! Eskerrik asko guztiagatik! Biba, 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 mila bier biba zuek, sekulako egin dezue. Etxerako kunda, asteartetan gaueko 10:00 naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea.
Arratsaldeko 5:13, iaia 5:14 dagoeneko, eta guen mentxe gara, zuekin zuzenean, oraindik asko daukagulari kontatzeko. Segituan izango gara Crash kolektiboa osatzen dutenetako kide batekin, Nerea Telleriarekin, eta euren proiektua ondo ezagutu, eta hainbat gauza garrantzitsu eta interesgarri kontatuko dizkigu, baina aurkeztu nahi dizuegu kantu berezi bat, haur transexualen errealitatea ulertu eta ezagutarazteko, kantu eder hau ondo dute, Popatik banda osatzen duten Xavier Creuet, Aingeru Maior eta Ekaitz Goikoetxeak etxeetan, ikasgeletan, leku guztietan entzun ikusi eta lantzeko eta gozatzeko hori da nahi dutena. Zuen ingurukoi zabaltzea eskatu digute, gure ingurukoei edertasuna eta ipuinik ederrena ere, bizitza bera, zabaltzen eta oparitzen arituko garelako, eta zuei gustatzea espero dugu, seguri ere asko gustatu zaigu. Lan ederra musika Xavier Creuetek egin du, Popatik bandaren kantu bat da, naizen elkartearentzat sortu dutena, hitzak Aingeru Maior eta Ekaitz Goikoetxeak esan da bezala, abestu eta gitarra jo Xavier berak egiten du, Xavier Creuetek, aurra hotsa luziak jarri du, irudiak eta adiz, ikaragarri ilustrazio ederrak dira streamingizari bazarete eta bestela gero bilatu kantua, eta animazioa irudi horrekin batera Kiko Romerok egin du. Eusko Jaurlaritzaren berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailaren laguntzarekin osatu dute, eta kantuak, Popatiken kantuenek, ipuinetan ez bezala izena du. Ipuinetan ez bezala, zuek ere bilatu eta batez ere elkarbanatu nahi baduzu ze badago, mami eta badago zer landua horrekin. Baina, guk aurrera egin aurretik eta Crash kolektiboarekin egin aurretik, zuek hau entzutearen nahi genuke. Semezte guapo zauden, amak zizun esan, ama apo ez apa, erantzun zenezan, naizta ezenekien, guapa esaten, neska zinela argi, jakin zenezaken. Argia ez dagoiko liburuen jiran, nire lagun poetak ala esan zidan, apoak ez daudela printzei begira, hemen apoak apa biakatzen dira. Bihotsak ikusten baldin bageneki, apoak apa izan direlako beti, begiek begirada duten ez helburu, transformazioa guk egin behar dugu. Ama, orain arte pitidina ikusi eta mutila nintzera uste zenuten. Baina orain nire bihotza ikusten duzue eta badakizuen neska naizela. Begirune onarpen eta maitasunez, ikusten zaitugula, ikusten duzunez, zarenaren ispilu eder eta lirain, zorion txuloratzen ari zara orain. Bazen behin batean, ta ala ez bazan, dagoeneko ez daude gure kalabazan, naiz ipuinekin une ederrak igaro, bizitza bezalako ipuinik ez dago, naiz ipuinekin une ederrak igaro,
Bizitza bezalako ipuinik ez dago, ipuinik ez dago. Bat egiten dugu bat bizitza bezalako ipuinik ez dagoenaren lema horrekin. Eta bide batez, aipatu behar dugu, larun batean estreinatu zutela kantu hau, Naizenek bere urteurrena ospatzen zuelako, eta, sari banaketa eta ekitaldi berezia egin zuten, Naizen adingabe transexualen familien elkarteak. Jose Luis Quintas Osasuneko sailburu ordeari, Aitzole Araneta, sexuologo eta aktivistari eta Ekailersun diren amari eta aitari sari bana eman zizkioten. Ikusten gaituzuela ikusi nahi dugu izenburupean, ekitaldia, eguerdiko 12 hasi zen, Gasteizko Europa Biltzar jauregian, eta, gaur egun Naizen osatzen duten 250 familietako asko izan ziren bertan. Baita, erakundetako ordezkariak, azken urteotan elkarteari lagundu dioten beste elkarte, profesional eta aktivista batzuk ere, eta bertan aurkeztu zuten ipuinetan ez bezala, kantu zoragarri hau guke, Naizen elkarteari buruz hitz egin izan dizuegu, eurekin ere izan gara harremanetan, Ekaitz Goikoetxea kantu honen letragilearekin ere, aipatu izan dugu, beste Naizenen kantu batzutan ere parte hartu izan du berak, edo lan egin izan du hitzoiek osatzen, eta gonbitea luzatu diogu, Xabier Kreuet eta Ekaitz Goikoetxea bera izango dira gurean datozen egunetan, oraindik ez dugu itzorduri zehaztu, baina kontatuko digute zer den aipatu dugun proiektu hau, Popatik, bandaren helburu nagusia zein den, ze musikatik aratago dolare antzeman dezakegu, eta eurekin ezagutuko dugu proiektua eta baita Naizenekin egiten duten elkarlana. Baina hemendik gure aitortza eta gure besarkadestua saria jaso duten Jose Luis Quintasi, Aitzole Aranetari eta baita Ekailersun diren familia eta lagun guztiei, eurekin ere bat egiten dugulako eta egia esan eskertzen diegulako egiten duten lana, Naizenek noski eurei dagokien zilegitasunarekin eskertu dien bezalaxe. Arratsaleko 5 eta 21 eta azken txampan murgildu behar dugu zuekin, eta horretarako lehen aipatu dizugun bezala, Crash kolektiboa ezagutu behar dugu. Fedeak mendiak mugitzen baditu, sorkuntzak mendiak eraikitzen ditu. Bide guztiak ireki, zuhaitzak bere lekuan jarri, ekosistemak osatu eta lore guztien edertasuna koloreztatzen du. Baina naturaren edertasunak baditu arantzak, amildegiak, sasiak eta arroka erraldoiak. Beraz, sorkuntza prozesu guztiek dituzte argiak eta ilunak, aldapak eta loreak. Hala ere, etengabe ikusten ditugu gure inguruan sortzaileak, artistak, langileak. Izango da zailtasunak ez direla prozesua gelditzeko modukoak, edo geldituta ere saiestezina dela sortzen jarraitzea, beldurak gainditzea eta ekosistema berriak sortzea. Crash kolektiboaren animaliak ikuskizunean entzun dezakegu, hori gertatzen da beldurrarekin, ez du betirako irauten. Gaur, euren azaletan nola bizi duten kontatzeko gonbidatu dugu Crash kolektiboko Nerea Tilleria Garzia. Beraien azken mendia Crash da, gazte sortzaileez osatutako kolektibo bat. Kontadoresen elkartu ziren duela ia urte bete, Donostiako Bidebieta auzoan dagoen sorkuntza zentroan. Antzerkia egiteko gogoz, proiektuari forma eman eta kontadoreseko espazioak ematen zizkien baliabideak probestuz, animaliak sortu zuten, beraien lehen obra. Dena kontatuko digu Nerea Tilleriak. Ongi etorri bigarren kafera. Kaixo, ongi etorri zuei, egunon. Zer moduz? Ondo, oso ondo, justo musika hori aitzen dudanean, aitu daitora hainez, sarreran, eta sartu zaitorrela, urduritasuna, gorputzean. Bueno. Zeren gogoratuet justo hor, kontadoresen eta urnietan, justo antzerkia hasi baino lehen, musika hori jartzen genuen, eta jendea sartzen doa,
Orduan, momentu horiek dia, ostras, kristurak, zaude hor, adrenalinakin hor, buah. Eta Amaiaren sarreran ere hartu dolako giro apokaliptikoa, ez? Pentsa, Zedeak mendiak mugitzen baditu. Nik izaten, wow. Podcast pixkat. Bai, oso guapo. Bueno, borobia gatu zego. Bueno, gero, aurrera xio itzengo dugu musikan inguruan, baina, bueno, gure entzulek jakin dezaten, musika hau nere atelieriaren meritua da. Beraz, bueno, gero itzengo dugu, animaliaken inguruan eta musikaren inguruan ere noski. Baina, bueno, guazen astea poliki. Iaz hasi zineten Crash kolektiboaren sorreran pentsatzen, edo, bueno, honen inguruan zehoz egitekotan biltzen. Nola izan zen ideiatik, ez dakit zein okurrituko zitzaion, edo, eta gero ideia horretatik ekintzara pasatzea? Bai, gu ginen, bueno, gera lagunak, ez? Eta nigo atzen naiz, iritsi zela martxoa, eta, bueno, COVID-an asuntoa ja hobea zegon, eta sortu zitzaizkigun antzerkia egiteko irrikak. Eta orduan, ni baditut lagunak sartuta daudela antzerki munduan, dakat nire hormatxea ere gero aktore zabena hemen, berarekin ere hitz egiten esaten genula, eta egiten bade guzti ez dakit, igual hasi elkartzen ostiraletan, eta ea zer gertatzen den. Ez? Eta orduan, genik egun kontadorez bazeola, eta kontadorez azkenean oso ondo dago, zeren doainik salak usten dizkizute, eta salak oso handiak, super ondo, ensaiatzeko perfektuak. Eta orduan ni jarri nun ere Instagramean. Eta jarri nun, antzerkia egin nahi dugu norbait animatzen bada esatea. Eta Instagrametik, ezagun bat ere erantzun zidan, eta beste ezagun batek esan zidan, nire lagun bati izango diot ezakizte. Eta hola, hasi ginen, tardun jarri genuen eguna, nirearekin ez egin taula, esan genuen. Eta ostiral arratsaldea adibidez, dela, nire adibidez hemen Donostiako kurtsoetan egin dut ostiral arratsaldetan antzerkia. Uste genuen, zela eguna nahiko ona egokia. Tardun jarri genuen, ostiralean, elkartuko gera ostiral hauetan, honetan hitz egiteko orduan kontadorezen, ostakit igual 5 edo 6, eta pila jende elkartu ginen, batzuk ezagutzen ditun, batzuk ez, izan zen dena horrela, nire Instagram pertsonala, eta gero ezagutzen ginen jendea edo ez. Eta goazen, joan ginen lehenengo eguna, joan ginen kontadorezia, gainera aditu handia utzi ziguten, eskenatokia dagoen gela, eta horrela, zirkulu bat egin geru, eta zergatik gaude hemen, pixkat horrela hitz egiten, ez? Eta guztiak hor genitun hori gogoak zerbait iteko. Zena azkenen hori gertatu zen iaz, eta ja daramagun 2 urte, geldituta, COVID-an asuntoakin, hori. Ez erregiten, eta orduan genituen hori, zena hori ez piztuta, eta nahi genion, erantzun bat eman. Eta orduan hasi ginen ostiralero elkartzen, eta egiten genuen improvisazioak, zeren bertan elkartu ginen gazteak, geneukan, bueno, ez guztiak, baina gehiengoak geneukan esperientzia bat antzerki mundutik. Orduan egiten genitun ezagutza jolasak, improvisazioak, edo ere ideietat, ere bueno, ez genek egon hasieran ea antzerki bat egin nahi genuen ere. Ez genekin ez zer. Orduan ideiak esaten genitun, eta hasieran izan zen pizkat gora beratxua, zeren igual ostiral batzuetan etortzen zen jendea, igual, goatzen naiz igual ostiral batean, jun eta igual 2 egon, edo 3, edo azkenean ezin dut, karo, como ez genekan azkenean ardura hori, edo zen dena como oso horrela, pizkat zintzili zehola, ez genekan talde kohesio hori edo talde ardura hori. Orduan izan zen oso goro beratxua eta gaina goatzen naiz hasieran oso parre asko egiten genitula, zeren improvisazioak egiten genitun eta kriston gauza eroak atzatu ziren hor. Eta horrela gaina jun ginen ere jendea ezagutzen. Zeren esan duan bezala, badaude jendea, nire lagunak badirela eta ezagutzen genituela, baina beste batzuk ez. Eta orduan, horrek ere demostratzen du antzerkiak ere jendea elotzen dituela, ez? Porque hori izan zen prozesua de gauzak egiteko, eta gero ere gure artean ere konfiantza hartu joan ginen. Eta horrela orduan,
gero martxoan edo apirilan, edo maiatzan edola, ja igual geuden lau neskaia fijo joaten ginela ostiralero. Eta zinen pentsatzen, zer egiten dugu. Eta goatzen naiz, osea, lehenengo ideia izan zela 4 gatas. 4 gatas, zergatik, porque pentsatu genuen, eta egiten badugu zerbait igual konfinatuta gaudela etxe batean, eta hor gauzak gertatzen direla gure, elkar bizitzan, eta 4 gatas, eta gogoatzen naiz, pizarra bat hartu hor kontadoresen, eta, ez izango ze hau, gero hau da pertsonaia, gero gertatzen da hau, eta zen kriston lioa. Baina ondo, osea, oso pasatzen genula. Eta gero ja, izan zen, geuden 4 aktoreza. Orduan pentsatzen genuen, eske behar dugu norbait kanpotik ikustea, eske ezin, oso polita da, ideia hori de, gu egiten dugu dena, gu sortzen dugu dena, baina behar dezu norbait hor egoteko, osea, hor, azkenean, lauak baldin badaude estenan, eske ez dago norbait hor gidatzen laguntzeko. Hoi da. Orduan, nire daukate oso lagun bat, deitzen dena Sergio Arka, eta berari konpentatu nion, aizu Sergio, eta etortzen batzea ostiraletan, bira, ja taldea, porque hasieran zen pizkat erokeria, baina ja taldea, más o menos, finkatuta dago, lau neska joaten gara, ostiralero, kontadoresea, tal, etortzen batzea, eta etorri zen, Sergio, eta izan zen kristona hori. Porque azkenean, bera hartu zuen ideia hori, de 4 gatas, eta hori, horrein egiten zu horrela egiten duzu horra, horrein, porque bera daka, gaina ikuspegi oso artistikoa, eta, esperientzia handia daka ere antzekin. Eta hori izan zen kristona. Eta gero, maiatzen edo ekainan, porque azkenean obra honekin, izan zen, iritsi ginen puntu batera, ez genikela nola bideratu. Osea, orduan, gehatu ginen pixkat blokeatua. Goatzen naiz, osea, bilera bat egin genula, eta orain zegatzen da, baina orduan zein da, azkenean, prozesu artistikoa. Kriston, dolores de cabeza esaten dena. Buruko mina. Eta orduan bera, proposatu zigun, porque Raúl, dramaturgoa, animaliak aurraren dramaturgoa, berarekin lagunak dira ere, eta pasazion obra hau. Eta orduan proposamen bat eman zigun, eta esan zigun, egiten badegu hau, idatzita dagoela interesgarria dela, egiten badugu hau zer iruditzen. Eta orduan irakurri genuen gidoia, eta pentsatu genuen, egingo dugu hau. Zeren, testua, osea, iritsi zen momentu batez, testu bat behar genula, edo, hitz egiten taula, oso proposamen interesgarria iruditu zitzaigun, eta hori aurrera, animaliak egingo genuen. Baina, klaro, animaliak dira 7 pertsona, ez 4. Orduan, zegratu zen, jendea bilatzen hasi ginela, goatzen naiz bideo batzuk egiten, horta bakarera menga, crash kolektiboa, zeren ja, gelditzen hasi ginen ere kainean, eta izena jarri ginen, kolektiboari. Hau asko gustatu zitzaigun, osea, goatzen naiz kontaresikoak esaten zigutela, baina, izena dakazu eta ez. Claro, kontadoresen, jarri barrezu, alkilatzen duen hau, eta izen bat gaineak talde kohesioa sortzen du, eta azkenean, proiektuari ja... Ze paradoja crash izenak sortzen duela talde kohesioa. Bai. Ematen haustura bat egongo dela, baina ez. Egia da, izan zen hori de kriston perlada. Geuden hor eta bakaren, eta hasi ginen izenak esaten, eta crash. Osea, zerbait como onomatopeia, es como crash, como... Zerbait ere igual, nola esaten da, jaiotzen dela, ez? Crash, igual, zerbait arrautzatik, osea... Egia da, hausturatik zerbait jaiotzen dela, ez? Claro, oi... Eta behin ja crash izena zenutela, sortu zenuten animaliak, urtarrilaren 15ean estreinatu zenuten Urnietan, ez da? Hoi da. Urnietan estrenatu genuen, eta gero urrengo astean egin genuen kontadoresen. Daten kontuagatik, zere, gero komentatuko ez, baina ez dakit oso ondo zer gertatuko den crash kolektibarekin.
Nik uste dut jarraituko degula, baina orain bi bolo egin ditugu eta orain tokatzen zaigu baloraketa egitea eta etorkizuna hitz egitea. Balorazioa aipatu dezula. Bueno, esango dugu animaliak dela William Goldingen Lord of the Flies eleberriaren adaptazio libre bat edo, eta, bueno, sinopsia irakurriko dut, gure entzunleek ere ikus dezaten zertaz ari garen hitz egiten. 7 pertsona bunker batean. Gertatu dena edo gertatuko denak berdin dio. Giltzapetuta daude eta elkarrekin bizi behar dute. Zetak argi du denek lagundu behar dutela, baina alfa indartsuenaren legearen alde dago. Bi idealen arteko borrokak taldearen bizidaupena arriskuan jarriko du. Hori da. Testu aukeratu duzu edo, bueno, gaizki ulertu ezpadizugu, Raúl Berake proposatutakoa da ez da, Nerea? Hori da, Raúl Meoz dela dramaturgoa, egin zuen The Lord of the Flies, Ulien jauna, dela 1900 eta 54 argitaratutako liburu bat, eta egin zuen adaptazio oso librea. Baina azkenean, gaiak jorratzen ditu ere antzerkia, dela, esan bezala, bi aginte mota politikoen arteko liskarra daukagu. Batetik autoritarismoa eta bestetik daukau demokrazia. Oso interesgarria zeren, gu azten geha 7 pertsonai, bunker batean. Orduan hasieran, gauza da, erronka dela, elkarbizi bar gehala eta antolatu bar gerala. Bunker horretan ez dago araurik. Eta, adibidez daukagu jateko kaxa bat, orduan janaria banatu behar da, eta nola banatzen dugu janaria. Eta hasieran, badena, banaiko demokratikoa da, lider bat aukeratzen dugu, demokratikoki, gero oso garrantzitsua ere da txilibituaren simboloa, gordi, nire pertsonaia, eta zeta ere, erabiltzen dugu txilibitu bat. Orduan, bakarrik txilibitua duena, hitz egin dezake. Orduan, da, hori, demokrazia tarara, baina gero, antzerkiagin ikusten da, nola arauak hausten doaz, eta animalizazio prozesu bat ikusten den. Ez gure gizatasuna galtzen joaten gara, edo gutxinez pertsonai batzuk, eta demokrazia hori nola autoritarismora bilakatzen den islatzen da antzerkian. Zuzendaritan, leno aipatu duzu, Sergio Arka ibili da, dramaturgia Raúl Meozen esku egon da. Interpreteak 7 izan zarete, Nerea Ormaetxea, Joana Garziarena, Nerea Telleria, hau da zu, Luis Michelena, Iargi Arrizabalaga, Garazi Moreno eta Loizune Telletxea. 7 pertsonai bunker batean, bizimodu berri batera, ohitu beharra. Konfinamenduaren ondoren horrelako antzerki bat egitea, naita edo autu bat izan da, ala kasualidadea. Pentsatu nahi dut kasualidadea izan dela, Ez dakit, agian hori, Sergio eta Raúl, aritu zirenean pixkat obraren adaptazioa eren inguran hitz egiten, edo, Raúl idatzizunean, agian bai ikusi zuen edo inspiratua egon zen COVID-aren asunto nekin edo. Baina, azkenean lotura daka, lotura daka. Bai. Azkenean, hori, ere etxean egon geranean, ez gea zerotik hasi, baina, ere azkenean egoera berriak bizizaz ditugu, ez? Eta igual etxean, egon ginenan konfinatuta, igual arau berriak jarri behar izan geritun, edo, porque azkenean, guztiak guk adibidez etxean bost gehala, guztiak bostak, goera normal batean ez gara hainbeste denbora ematen, orduan egia da, sortzen direla eguan arazoak, lehendik ez zeudela. Eta alde horretatik ere antzerkia ere, egunerokotasun hori daka. Eta norberak, asegi zein ere abarkatu.
Bai, esan. Ez bai, eta antzerkian ere sortzen diren talkoiek esango nuke azken 2 urte hauetan ere sortu direla, ez? Eta boterea, erabakiak komunitarioki izan edo ez, kontrato sozial hori eztabaidan jarri edo ez, demokrazia bera ere, bueno, norberak modu askotara bizi dezake, ez? Paralelismoa, bere bizitza bizi duenaren arabera, baina paralelismoak topatu asko topa daitezke, ez? Bai, azkenean gaur egun gogora politikoan bai ikusten dira, ez? Partidu batzuk direla demokratikoagoak eta beste batzuk direla autoritarioagoak. Hori ikusten da, eta bai, ez da bakarrik pertsonalki etxean, edo bai ikusten da ere, azkenean obra oso politikoa da. Eta egiten duguna da, bi potere politikoen horiek islatu. Eta hori ikusten da, gaur egun gogora politikoan ere, azkenean gaurkotasuna duen zerbait daka. Eta ez hori bakarrik, baizik eta ere interesgarri iruditzen zaitu obra honetan, pertsonai bakoitzak dakala rol bat oso argia. Orduan ikusten dira ere, pertsonek potere politikoien aurrean ternolako jarrerak izan ditzaketen. Adibidez daude bi, Jota eta Sigma simbolizatzen dutela herria, orduan horiek doazte interesatzen zaien aldetan jartzen. Beste bat, adibidez Gordi ni naiz, beti nahi duena demokrazia, hori. Ez duela bere burua galtzen. Eta Zeta ere, lider oso demokratikoa. Eta gero bestalde, badago jendea, autoritaria, fatxada, nola esaten da, izaera hori dakana, baina ez hasieratik. Orduan ikusten da igual nola joaten den, bere izaera hori transformatzen edo. Ikusten dela ere, ez bakarrik hori potere politikoa, baizik eta ere gizakiaren jarrera. Zer nolako jarrera izan ditzakegun situazio horiek gertatzen direnean. Batzuk, hori ere oso gizakiarra da, batzuk igual norbait autoritario baten pertsona autoritario baten aurrean, igual beldura sartzen zaie eta sumizioa edo egiten dute, edo besteak ez, igual besteak enfrentatu egiten dira, edo bestea batzuk bere idealak ez dituzte galtzen, pertsona batzuk bere idealekin aurrera, baina beste batzuk adibidez galtzen dituzte eta interesen arabera mugitzen dira. Orduan hori ere islatzen da obran eta oso interesgarria da ere. Egia esan, badaude hainbat gai, behintzat hemen zuk laburbildu dituzunak, eta erakargarriagoa egiten dutela oraindikan obra. Baina, badago beste kontutxe bat, dela entzuten ari garen hau, ditzen dela Muro, eta abesti hau, bai eta obran zehar entzuten den guztia, nereak sortu du, berazkoa zen entzutea pixka bat, eta gero itzen gogonen inguruan. Bueno, Nerea, zuk sortu duzu ikuskizunaren musika. Lehenengo aldia da musikan dekin zer ikusia duen zerbait egiten duzuna edo ja aditua zara? Bueno, azkenean 9 urte nituenetik edo hasi nintzen pianoa jotzen, eta orduan pianoa ez naiz inoiz gelditu, pianoa hor dago nire estudioan, ikasten dudan logelan eta ia egunero jotzen dut. Orduan, musikarekin erlazio oso estua dakat. Baina egia da, inoiz ez nuela horrelako, abestiak konposatu, zen igual batzuetan pianoa jartzen naiz, eta igual abestitxoak egite ditut, baina nireak, eta pixkat pianoarekin, baina, karo, hemen Sergiok proposatu zian. Venga, nire, egiten badetu banda sonora, no esaten da hori euskera? Soinu banda. Banda sonora? Soinu banda. Vale, egiten baduzu soinu banda, eta ni, Sergio, hoi kristolana da, ez dakit kapaza izango naiz, ez dakit, venga, tal. Eta azkenean, justen mendakal, zuei erakusteko, erosi nuen hau, dela MK, da kontrola gaiu bat. Kontroladore mili bat, bai.
hoi da, eta gainadia super merkeak, osea, bai, hau balio du, ba, 80 euro edo baitola. Duan, erosi nun, eta nola hemen dakadan Mac bat dakat, eta GarageBand programa dakan, ba, hau entxubatzen dezu GarageBandera, eta hemen jotzen dut, osea, karo, ni pianoa nola badaki, ba, jazta, osea, oso erraz. Jotzen dut, eta gero programan sartzen da. Orduan, Sergiok esan zian, beira, porque GarageBandak ditu pila soinu. Orduan, berak lagundu zian aukeratzen soinuak, eta jo nintzen egiten, eta egia esan izan zela kriston esperientzia. Osea, ez dut inoiz horrelako gauzak egin GarageBand, tal, osea, bainekala buruan, eta horregatik Mac bat erosi nuen, eta hori. Baina egia da, jende egokia edo dakazunean aldamenean ez, nola, ostras, retatzen dizula, edo, venga, ba, aldezu, tal, eta kristona izan zen, gaina, batzen naiz, konposatu nula, ni gabonetan COVID hartu nun, eta hor egon nintzen nire logelan, eta, ba, egon nintzen musika egiten. Orduak sartu da. Nerea, non ikasi zenuen pianoa? Ba, hasi nintzen Jakintza musika eskolan, hemen Donostin, Antiguo, gero jo nintzen Donostiko musika eskolara, gero joan nintzen, bueno, gonaiz kanpoan urte batzuk ikasten, eta gero, buelta nintzenean, jarri nintzen kontaktuan nire musika eskolan, izan zen irakasle batekin, berarekin egon nintzela urte bete, eta urnietan zeola, esan zian urnietako musika eskolan, irakasle bezala, orduan orain hor nago, de hecho gaur dakaz piano. Ez dakit izan duzun zure ibilbidean ora piano klasikoaren irakasle amorratu horietako bat, oso klasikoak direnak, ze pentsatzen dut bestelakoak ere izango zenituela, baina norbait ikaratuko zen piano klasikoa jotzen duen Nerea Tellería horrek edo bapatean sintetizadoreak hartu eta horrelako soinu banda bat sortzen duenean, ez? Norbait ez ustean harrapatuko zenuen seguro. Bai, seguro. Baina, bueno, azkenean ere garrantzitsua da, Osa, piano klasikoak emate izu oinarri bat, eta gero, hombre, gero kristona da, osa, Ana Belén dela nire pianoko irakaslea, berak deskubritu zian mundo modernoa. Eta hori izan zen kristona, osa, nigo batzen naiz, 17 urterekin, osa, peantxatu nun eta guzti, ostras, pues igual, onera dedikatu nahi dut. Osea, horrela, karo, ja, ez nagon kontserbatorio batean, ezakize, baina egia da, osea, irekitzen dizula mundu bat, osea, ni hori, 17 urte nituen arte, ba, beti klasikoa, Bach, Mozart, Beethoven, Chopin, dela una maravilla, osea, nire ustez, oinarri hori oso garrantzitsua dela, azkenean musika klasikoak emate izu, eta teknika atletik, eta, bueno, kultura, eta, azkenean, gure gaur egungo harmoniak hortik abiatzen dira, orduan, baina hori, gero musika modernoa... Ulertzea harmonia haiek musika modernoan oso presentea duela, eta nola diren, eta hori da ez, burua estanda eginarazten duena, eta ahalbidetzen duena horri batean horrelako konposizio batzuk sortzea, eta jakitea hemen akordeonek eta melodia hoetatik abiatuko naiz ez? Karo, bai, azkenean musika zakitea eta ni gehiago jakin nahi dute, osea, orain hain naiz hori harmoniak sortzen eta progresioak eta mundu horretan gehiago murgildu nahi dut. Hori bai, osea, uste dut, ni kontu honekin eta proiektuarekin eta ondorioetako bat izan da denbora behar dela, osea, eske denbora da. Osea, gero sartze dituzu orduak eta gauzak lortzen dira, eta kristeneko emaitza izan da, osea, baina, ostras, eske denbora bat behar du, osea, da lan bat, osea, kristona. Ondo, azkenean gustatzen zaigu, baina ala ere batzuetan, osea, ondo dago gustatzen zaigulako, eta disfrutatzen dugu, baina ere lan mordua da, eta hori, batzuetan gero zaila da, kompatibilizatzea lanarekin. Nik adibidez irakaslea naiz, orduan ba hori, baina bai, oso ondo. Eta Nerea, aipatu duzu, ze garrantzitsua denez, inguruan edukitzea jendea, zuregandik ere onena ateratzen duena, edo erronka horiekin bitartez, lan eginarazten dizuna. Horren arira, nahi nizun galdetu, ea... zuk esan dezu ez, zenitun lagun asko antzerkian ibilak, eta
eta bar, baina gazte sortzaileen artean edo ez gazte, inkluso generazio arrakala bat dagoen jendearen artean, nolakoak izaten dira harremanak sorkuntza prozesu batean edo laguntzen, ikusten duzu badagola elkar laguntza bat, elkar hobetzen nahi bat, ala da pixka bat independentea bakoitza juntatzen da alduenarekin eta egiten du alduena. Ja, bai, ni egia esan, ni beti naiz maila amateur batean. Orduan, supongo profesional batean, maila profesional batean igual badaola igual lehiakortasun gehiago edola. Baina ni bi naizenean oso girona. De hecho ni antzerkia ere egiten dut alde batetik horregatik, oso ondo pasatzen dudalako. Hain simple. Da kristona. Da kristona. Eta gaina hori antzerkian eraikitzen diren erlazioak oso politak dira, zeren azkenean guztiak buru berdina dakago, ez? Azkenean antzerki hori aurrera eraman, ondo eraman, orduan bai, oso giro politak sortzen dira. Egia da, kras kolektiboa sortzeko ere arrazoietako bat izan zela, azkenean kolektibo bat egitea, artisten kolektibo bat egiteko, hau da, ez bakarrik aktoresak egotea, baizik eta ere musikariak, adibidez, gure taldeko ere Ilargi, bera musikaria da. Eta orduan, oso interesgarria iruditzen zaita egun hau, zergatik sareak eraikitzea uste dugu behar dela pixka, eta azkenean hemen artista asko gaude, eta gazte asko daude, eta batzuetan falta dena, da hori basareak egitea, eta elkar ezagutzea, porque gero horri, norbait ezagutzen duzu, ideia badaka, eta igual zerbait sortzen dut elkarrekin, artistak hori behar dugu, elkarre eragin hori behar dugu. Eta batzuetan, falta dira espazioak hori egiteko. Espazioak, baina ez dakarrik fizikoak, baizik eta, non, ez? Karo, igual juten zera kurtso bat egitera, niri pasizan zait, hori kurtsoetan jende asko ezagutze dut, edo egitezu proiektu bat eta bertan ezagutzezu, baina bai zaila dela. Zaila da, gero elkartzea jendearekin, zure helburuak dituena, edo hori, gauzak egiteko. Azkenean, eta horregatik kolektiboaren ere arrazoia, ez? Kolektiboa, baina gazte artistena, eta horregatik nik nahi dut, eta nik uste jarraituko duela, kras kolektiboa agian beste proiektu batekin, agian igual, egingo dugu proiektu bat, musika, dantza, edo edo webserie bat egin, pila aukera daude eta oso garrantzitsua da artistak elkarreragin horietan, elkarreraginak izatea, eta harremanetan egotea. Horrek bizitza asko mate, nire gutxinez, bizitza asko mateit. Gainea, nire adibidez kras kolektiboaren ondorioz ere, kontadoresen parte hartu genuen mikroantzerkiko maratoian. Kras kolektiboko nire armatxea eta ni. Eta nik idatzi nun mikroantzerkia, zeren azkenean eskematizu, gauzak egiteko gogoak. Eta nire ustez hori gertatu zitzaigula hasi ginenan honekin. Gauden horrela eta azkenean behar dezu zerbait sortu, behar dezu zerbait egin, dakazunean kutsu hori eta imaginazio hori eta gauzak egiteko gogoak, bai, jende politarekin elkartzea kristona da. Espero dugu kras kolektiboak jarraitzea, eta kras kolektiboak ez bau jarraitzen ere zuen arteko harremanak, sareak eta eraikitzen jarraitzea, eta guk ere horrela bigarren kafe bat hartzeko aukera izango dugula. Mila esker, Nerea, ez dakitzuk zerbait gehiago esan nahiko bazenu edo? Eskerrik asko zuei. Azkenean nik uste ere garrantzitsua dela. Horrelako gauzak zabaltzea, eta horrelako mezuak, eta horrelako gu bezalako kolektibok eta ikustaraztea. Eta gero ere, nahi badezue entzulei, nahi badezue ere gurekin parteatu edo horrela, de hecho, orain dela 2 egun hola, eneska konposatzaile bat gurekin harremanetan jarri zen. Begira, zerbait egin badezue, nirekin kontatu, Instagrama daukagu, kras kolektiboa, nahi badezue, gurekin kontaktuetan jarri edo hori, etorkizunean egiten ditugun proiektuetan parte hartzeko edo hurbiltzeko,
beldurrik gabe. Osea, animatzen zaituz eta artistei hurbiltzea gure kolektibari. Ba, hortxe daukazue gonbitea, eta baita zuk ere, Nerea, gure gana nahi dezuenean hurbiltzeko. Mila esker gurekin egoteagatik gaur, naiz eta telematikoki izan. Ea aurrengoan ardezak egun kafetxo bat aurrez aurre. Mila esker. Oida. Eta nahi dezuna. Agur, Nerea. Zuei, bezerkada bat. Aio, eskerrik asko. Eta Nerea Telleria agurtuta guk ere saioa agurtzeko ordua badaukagu. Amaia Arrasende, gure eskuz-eskuko partida agurtzeko ordua badugu. Hori da, norbaino norreko hau, baina gaurko egunez John Wetton hiltzen, artista britaniar aski ezagun eta maila ikaragarriko talde morduarekin ibilizena, Asiarekin eta beste batekin, eta, gaurko egunez zendu zen 2017an, baina benetan baxu jole abeslari eta sortzaile handia eta Battle Lines kantu honekin agurtuko dugu gaurko urtarrileko azken saio hau, eta bide batez urtarrila berare. Orain ja, norbait topatzen baduzu kaletik, Amaia ezin diozu urte berri hon esan. Esango. Eta zuei entzule bihar ez dakigu ondo ze menu prestatuko dugun, nik behintzat hemen izango naiz, Maiten Salinas hemen izango da, eta Julen Goikotxa izango dugu gurekin, beraz, pasar baduzue, arratsaldeko 9etan zuekin izango gara hementxe, Naiz Irratiaren sintonian, eta zuri, Amaia Arrasende egiluz. Astelen arte. Zaindu, Bai, espero dut, behintzat. Zaindu ondo, ez gaudela hemen, arazoekin jarraitzeko moduan. Ez egia esan ez. Izan ondo denoi, aio. Agur. I surrendered long ago. Where's the voice that speaks of mercy? The eyes that are not blind. The love that's never ending. I wanna go back to find the innocent days that I left behind. I still believe they're holding ground behind the Keep calm and bigarren kafea.